Aizu bertsolari, askotan ez dakizu eskuekin zer egin? Atzean ezkutatu edo poltsikoetan sartu? Batzuetan estatua baten moduan sentitzen zara? Ba ez kezkatu gehiago, ona hemen zenbait proposamen. Bertsoa botatzen ari zaren bitartean, eskuekin zer egin jakiteko. Lehenengo aukera. Eskuak okupatuta edukitzeko Euskal Herrian zabalduen dagoena. Pintxoa esku batean eta kaina bestean. Barruan ezin denez erre, ez du sekula huts egiten. Bigarren aukera. Gazteek egiten dutena, gelditu gabe tekleatzea. Esku batekin WhatsAppeatu eta bestearekin Facebooka edo Twitterra eguneratu, baina gatozen orain aukera ausartagoekin. Zergatik ez egin malabarak? Edo bestela diaboloa gora eta bera ibiltzaitezke. Edo marakei eragin. Bertsoari salsa ukitu emateko aukera ezin hobea. Azúcar! Eta ukitu modernoagoa emateko anima zaitez breakdancearekin. Azken batean bertsoa eta rapa elkarrekin antzekoak dira, ez? Eta atzeko lerroetan daudenek bertsoari jarraitzeko, egin seinaleak banderekin. Euskal arrantza ontziek beti egin izan duten bezala. Eta zure bertsoa ez bazaile gustatzen eta txistu kasten bazaizkizu, beti izango duzu aukera.